Haur eta gazteak euskal literaturara erakartzeko asmoz, liburua azoka egin dute asteburuan Saran. Azoka honetan ikuskizunak, tailerrak, idazle eta ilustratzaiekin topaketak, Euskal Herriko argitaletxe guztien presentzia eta zuzenekoak ere izan dira. Haur eta gazte literaturaren festivala, nik esango nuke laugarren edo bosgarren urtea egiten dela eta bi egunekoa da. Ostiralean etortzen dira ikastolak, iparralde eta hegoaldetik ere etortzen dira, eta hor banatzen dituzte ikastolatan bonoak. Orduan, umeak etortzen dira, azoka ikusten dute, eta bono horren truke hartzen dute beraiek nahi duten liburua. Ikasten ditugu, azkeneko nobedadeak, ez? Adibidez, bilduma berri bat argitaratu duguna Niko eta Amona Intergalaktikoa, Abel Amutxategina, hori aurkeztu berria dago, eta gero eskapu sailekoak, eskapu txiki eta eskapu saileko berria etorriko da, Ana Koper, eta gero baita ere, betikoia klasikoak bihurtu dianak, ez? Ez dira bakarrikan nobedadeak, fondo zabal bat badago, eta umeak, beraientzat, oain dela amarruteko beraientzat berriak dira. Konturatu bain nintzen, iparraldean liburu denda gutxi zirela, euskarazko liburuak saltzen zituztenak, eta liburu denda denean ere, familia askok etzekitela ze liburu aukeratu bai. Eta ni bestaldera nahi nuen euskaraz sortzen dena erakutsi eta etxetara helaraz eta pentsatu nuen, igual azpiretza moduan egitea, azkenean nik aukerak eta lana egitea, arakatzeak pixkat euskaraz ekoizten dena hauk literaturan, eta gero hilabetero egiten dut, aukeratzen dut liburu bat, eta bidaltzen diot aujari, etxera, postontzira, bai? Eta orduan egiten dut paketa polit bat, bere izenarekin, eta guzti. Gero dokumentu bat idazten dut gurasoei zuzendua, euskaraz eta frantsesez, zergatik aukeratu da liburua, ze aipatzen duen eta ze aipatzen alden gero aujarekin. Bai, ez landu, baina iradokizun batzuk. Bai, eta gero bidaltzen dut ere liburuaren testuaren audioa. Hasieran pentsatu nuen guraso erdaldunentzat, alere euskara entzun zezaten, umearekin eserita euskara entzuteko, grabatua. Eta hori aldea behar delarik itzuli bada soinu txiki bat, baina azkenean familia euskaldunek ere hainitzera biltzen dute autoan, baditut formula ezberdinak, edo hilabetero, jasotzeko postontzian, edo bi hilabetero. Euskal Herri osora, eta ez Euskal Herrira, bidaltzen ditut momentuko bi estatu batuetara. Barcelona baditut 3, badirako ere hor konturatu naiz, bada jendea Euskal Herritik kanpo bizi dena, eta hola baute aukera, jasotzeko postontzian euskarazko eta nobedadeak dira, lan egiten dut beti liburu berriekin. 2 urte orain abiatu ginela eta beti tarpide gehiago dugu, eta horregatik ere hasi gara gu argitaletxe moduan, pentsatu dut aukera da ere, eta orduan liburuak hauek dira argitaratu ditugun liburuak. Hau Lotio, txurita beltzean den album bat, Aira Izturo Ibargarai bertsolariak egin du testuak, koplatan idatzia da, ordan sehaska kanta moduko bat da, txuri beltzean, gutxi direlako ere ume txikiei kontrasteak zaizkie iristen, bai, eta ordan txuri beltzean egina da. Eta gero Ana Imaz, azkaingo neska batek ilustratu. Eta koilora sortu zuen, eta... ze ona! Oraingoan bai, ona da! Itxa, berriz jastatzen du, ze ona! Jastatu zuek ere, hartuko hilara denek, denek, eta sak dezagun? Tar dezagun!